Hemeretzigarren buruketan, daukagu. Herri bat atetik datorkion erbitzakurra baino, amabi jauzi aurrerago dago. Bai, imaginatzen dugu, hemen dago la txakurra, eta amabi jauze aurrerago doa erbia. Zaten digute, txakurrak hiru jauzi egiteko behar duen esparkatu. Erbitzakurraren bi jauzi, erbitzakurra korrez ipintzen badugu, erbitzakurraren bi jauzi, luzeran, erbiaren hiru jauzi dira. Bai, hiru jauze, luzeran. Baina, txakurrak hiru jauzi egiteko behar duen denbora, erbiak lau jauzi egiteko behar du. Hau da, denbora aldetik, txakurraren hiru jauzi, erbiaren lau jauzi dira. Bere atzetik dator, eta dauz, amabi jauzi distantzia dauz, ez? Bi, iru, lau, bo, zei, zazpi, sortzi, behatzi, amar, amaika, amabi jauzi. Hau da, txakurra hemen dago, eta erbi hemen. Denbora berean, egiten dabe, txakurrak hiru jauzi, eta erbiak lau. Bueno, lehenengo erbiko lau jauziak boten duenean, erbia, ja, orain, hemen dago. Bai? Erbia. Hor dago. Eta txakurra egongo da, ja, amen. Bale? Ze distantzia dago? Ba, zenbatzen baditugu, amen lehen amabi jauzi egon dira, eta orain dauz, amar, amaika koma bos jauzi, hau da, jauzi erdi jaten dio. Hau da, erbiak lau jauzi emoten duen bakoitzean, txakurrak jauzi erdi jaten dio. Amabi jauzi egon direnez distantzia, ba, zenbat aldiz egin behar dau erbiak lau jauzi amabi jauzi jateko? Ba, lau jauzi bakoitzeko jauzi erdia jaten badio, amabi jauzi jateko, hogeta lau aldiz lau salto lau jauzi egin behar ditu. Bale? Beraz, hogeta lau aldiz lau jauzi dira, larogeta amasei jauzi.